Attention. Erretreta reforma hori eginana norentzat, bankuetxentzat eta asurantzentzat, Macron bankuetxeko langilea zen lehen, eta horientzat pasatzen du reforma hori. Horrek, reforma horrek lagunduko ditu diru gehiago kaptatzen eta gure, gure eskuetatik hartzeko diru gehiago, eta horiek espekulazioa eramanen dute horrekin. Orduan joan gira BlackRock hainitza ipatu da, BlackRockek baditu akzioak bankoetxe guzietan kasik, eta orduan bankoetxe horietara joan gira hien aintzinan kolatu ditugu afitxa batzuk erakusteko Macron eta bankoetxe horiek itoko direla gure diruarekin, gure retreta diruarekin, eta horrekin aserre gira eta ez gira bat ere ados, eta zen hori guzia salatzeko, sistema finantziar hori salatzeko.